San Filipo gaitzari aurre egiteko hainbat ekintza antolatu dituzue eta horietako bat igande honetan Leidor aretoan izango den Txantxariak taldearen ikuskizuna emanaldi izango da. Bai, igande honetako izango da aurrei zuzendua. Beste batzuk aurreago dauzkagunak diaia helduntzat, baina hau da aurran eta aurrak eta beraien familientzat zuzendua. Txantxariak izeneko emanaldi bada eta bertan aurrak jolasten ahituko ja, dantzatzen ahituko ja, txantxari hauek dira mundun zehar ibiltzeian musikari batzuk eta munduan zehar ikasi dituzten jolasak erakusti dizkie euskal aurrei. Orduan etorriko dira, erakutsiko dizkigute jolasak, ingo ditugu dantzak beraiekin eta jarriko Leidor areto guztia dantzan. Maiatzak 10 Ruper Ordorika etorriko da, iluntzeko 8 izango da, bere kontzertua eta bere azkeneko diska aurkeztea etorriko da. Esan bi ekintza hauetan ateratako dirua San Filipo elkarteari bideratuko zaiola. Bai, hoi da, zerbait sortu nahi genuen San Filipo gaitza daukaten aurrauei laguntzeko, bereiek behar duten dirua kantidadea oso handia dalako, eta hemendikan gerture aur bate izan da, horrek pixka bat gehiago moitze gaitu, eta horregatikan lortuko dian sarreretatik ateratzen den diru guztia bereientzat zuzendua dago, eta sarrera hauen gastua nergrupek hartuko du, edo ekintza hauen gastua nergrupek hartuko du bere gain. Badira entxegu kliniko desberdinak mundun zehar, baina bat estatu batutan da ona animaliekin frogatu dana, emaitza onak ematen nahi da. Orduan, oain pertsonakin probatu nahi dute, eta hortako Euskal Herria ekartzeko 3 milioi euro behar dituzte. Euskal Herria ekartzea lortuko balute, Bilbo inguru edo ekartzea lortuko balute, hemen inguruko aurrak edo tratatzeko aukera bat izango lukete, eta azkenen bereintzate bizitzan bigarren aukera bat aurre egiteko. Azken finen, nergrupen gaude, enpresa eta elkarte desberdin asko elkarrekin ibiltzegea, lan egiteko estilo berri bat daukagu aman komunen denok, eta guk gizartetikan etekin ateratzen dugu gure lanen, eta horretikan gure lanan etekin zati bat gizartea itzultzen diogu. Orduan, nergrupen lanen gabiltzan elkarte eta enpresako langile desberdinak iten dugu gure denboran 2,5, lan denboran 2,5, eta gure irabazien 2,2 gizartekin konpromezua erantzun. Horregatik, erabaki genuen hau arrazoi garrantzitsu bat zala eta hortikan pentsatu genuen zerbait antolatzea. Txantxariak eta zergatik duzu izen hori? Txantxariak? Txantxak gustatzen zaizkigulako. Festa giroa, ondo pasatzea eta humorez bizitzea gustatzen zaigu.